ETV.0 Gala. Jarraitzaile sutsu bada eta famatua izatea bere ametxetako bat dela aitortu dio. Ni Jon naiz, Zumaikoa naiz eta 15 urte dazkat. Gaurko eguna dakarki guazabera, gaurko egunan gezurtagiak. Itzak ez dira behar bezala betetzen, itzak astearekin joaten dira. Gauzak ez dira gutxi batzuk nahi dutena, gauzak ez dira txuriak edo beltzak. Nahiak kontutan hartu behar izaten dira, nahiak errespetatu behar dira. Gora gure egia, gure herria eta bizia, gora bai herria, jendia eta zendia, Gea gure gazte eta handria, gora gai lesbianak, torkinak eta gorriak. Batzuk diote ez dugula eskubiderik, batzuk ordea bidea dugula. Askok jokatzen dute sentimenduekin, askok jokoan dute torkizuna. Gora gure egia, gure herria eta bizia, gora bai herria, jendia eta zendia, Gora langilea gure gazte eta handria, gora gai lesbianak, torki eta gorriak. gora gure egia, gure herria eta bizia, gora bai herria, jendia eta zendia, Gora langilea gure gazte eta handria, gora gure herriaren dia eta zendia. gora gure egia, gure herria eta bizia, gora bai herria, jendia eta zendia, Gora langilea gure gazte eta handria, gora gai lesbianak, torkinak eta gorriak. Jon eta Zurinek abestuko digute Jonek Bon Joviren etorkizunean kantua eta Zurinek Mekanoren balada goxo bat. Maitasun eskutua. Ikasketak amaitu eta lan bila zizirenean kezkak Mikel eta Ainoarentzat lana bilatzen berdintasunik ez da. Hogeita bakarren mendea da, hori dena gainditzeko ordua bada, guzti
da gaueko momenturik emozionanteena. Urrezko hauek dira epaimahaiaren erabakiak. Epaimahaiak erabaki du lehiaketak iraunduen bitartean jarritako ilusio, arreta, lan eta emandako mailagatik hemendik aurrera Betizu taldea osatuko dutela Jon Urbietak! Jon, zatozena, zorionak, eta guazen bigarrenarekin. Bigarrena, Betizu taldean sartuko den bigarren lehiakidea. Karla Duran! Karla, zatozena. Bueno, makina bat galdera egingo genizkieke, baina denboraz oso ez du gabiltza, beraz, jaun-andreok hementxe daukazue Betizu talde berria. Karla Duran Merino, Mikel Zubimendi, Ainara Telde, Uxue Rodríguez eta Jon Urbieta. Eta denbora gehiago galdu gabe agur esan behar dizuegu. Hori bai, jakin gaur Betizu taldea laukote izatetik seikote izatera pasatu dela eta orain eskainoko diguten kantua seikote moduan lehenengo kantua izango dela. Zuekin guztiokin Betizu talde berria eta aire zaide. Nola dubiltzen horren bestaldeko Nortu, asmatu, abesten duen kantu bakoitza Nortu, asmatu, musika eta hitza